Osasun publikoko medikuak grebara deituta daude gaur estatutu propioa lortzeko. Elkarretaratzeak egin dituzte Euskadiko ospitale eta ambulategietan. Haien lan baldintzak negoziatzeko mahai propioa exigitu dute eta asteko 35 orduko lanaldia luzatzea borondatezkoa izatea ere eskatu dute besteak beste. Osasun sailaren datuen arabera, grebaren jarraipena 26%tik gorakoa izaten ari da. Baita ere aldarrikatzen dugu gure kategoria profesionala A+ izatea, eskenean gure prestakuntzarako urte asko bota behar ditugu. Urtitan egon igual 1000 ordu sartzen guardia bakarrik. Horrek ez dira ez konputatzen, ez kalendexuan, ez jubilaziurako, ez izetako. Espainiar estatuko medikuen sindikatua euren estatutu propioa negoziatzen ari da Espainiako gobernuarekin. Eta ez dituzten baldintzekin eta ez da negoziaketarekin ere ados ez daudenez greba deialdi egin dute gaurkorako. Jasone González eta Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sailak emandako datuen arabera beti ere, medikuen laurdenek baino gehiagok egin dute bat lanuzte deialdiarekin. Hori da bai Euskadin 26%tik gorakoa izaten ari da jarraipena. 100 mediku ikusi ditugu gure hiriburuetan egin diren konzentrazioetan, ambulategietan eta ospitaletan konzentrazioak egin bai dituzte. Beraien lan baldintzak oso bereziak direla saldu digute eta horregatik horiek negoziatzeko mahai propioa exigitzen dute. Osasungintzako gainontzeko langileen handik bereizita. Horretaz gain, asteko 35 orduko lanaldia luzatzea borondatezkoa izatea eta guardiak kotizatu ahal izatea ere eskatzen dute besteak beste. Argazkiak ikusi ditugu gaur ospitale eta osasun zentroetako atarietan. Inoiz baino jendetsuagok izan diren medikuen protestak. Gogaituta, etxituta gaude, nekeza eta ondoeza, airean dago. Osasun ministerioa lantzen ari den estatu markoak are eta gehiago haserrerazi ditu medikuak. Greba eguna dute eta gutxieneko zerbitzuez aparte mediku asko batu da gaurko grebara. Daur zerbitzu minimoak guardian dagoen jendea eta kirofano onkologikoak eta gainontzekoak hemen gabiltza. Erabiltzaileen artean batzuek apenas somatu dute greba. Operazio bat neukan eta egin dute, Ez dut ikusi jende gutxiago. Beste batzuek aldiz ikusi eta jasan dute grebaren eragina. Los que han llegado a partir de las 9, 9:30... Creo que están todavía esperando. Había más cola que nunca. Aspaldiko aldarrikapena dute medikuek euren formazioa eta ardura aitortzea eskatzen dute. Eta asteko 35 ordutik gora guardian egiten dituzten orduak kontutan izatea. Urtitan egon igual 1000 ordu sartzen guardia bakarrik. Horrek ez dira ez konputatzen, ez jubilaziurako, ez izetako. Gai horiek guztiak administrazioarekin aurrez aurre eztabaidatu eta negoziatzeko medikuen estatutu propioa aldarrikatzen dute. Guk geuk nahi du administrazioakin, hori elkarrizketa baten negoziatu.